Honetan egin dion eskaintza eta koska bat gorago jarri du eskakizunen langa esklusibotasun erabatekoa nahi du sendagientzat, publikoan eta pribatuan aldi berean aritzea galaraziko dien batera ezintasun klausularik gabe gobernuak proposatu zion bezala. Horrez gain, soldata igoera are handiagoa exigitu dute hilean 500 eurokoa aurten eta 2024. Urtean beste 500 euro igotzeko konpromiso parlamentarioa. Eskaera horiek bete ezean Nafarroako sendagileak greba mugagabera deituko dituzte gaurtik aurrera soldata zain, baina medikuen esklusibotasuna da sindikatuaren eta gobernuaren arteko marragorri nagusia. Osasun departamentua prest agertu da esklusibotasuna kentzeko, baina sendagileen batera ezintasun klausulari eutsi dio bere azken proposamenean. Sindikatu mediko ultrakontserbadoreak badu motiborik sendagileen kolektibo osatzen duten beste eragileekin mesfidati agertzeko gainerako sindikatuek ez dute greba babesten eta hasiak dira mobilizazio alternatiboak antolatzen. Gainera, Nafarroako medikuen elkarguak ere ez dio sostengu espliziturik eman hauteskundeen atarian interpretazio politikoa izan daiteke eta medikuen kolektiboa osatzen duten sentsibilitate guztiak errespetatu nahi baititu. Eguerdion guztioi, Nafarroako gobernuko lehendakariak Maria Txibitek txarretzi egin du sindikatu medikoko ordezkariek osasunbideko buruekin batzeari uko egin izana, baina adierazi du aurrean zean ere zabalik izango dituztela negoziazio bide guztiak. Gobernuak gaineratu du gutxieneko zerbitzuak ezarriko dituela, gaurtik aurrera ere osasun harta herrialde osoan bermatzeko. Gauzak horrela gurean solasaldi partean iritziko diogu berriz, aipatu aferari izan ere, konexioa egingo dugu Imanol Karrera Lab sindikatuak Nafarroan duen bozeramailearekin. Artean baina bada egun honekin abiatu den beste protestarik. Grebari ekin diote Bizkaiko egoitzetako beharginek ELA sindikatuak deituta protesta egin dute gaur Bilbon eta bertan izan da Aiara Durreta lankidea Adi Aldarriei. Gaur berriro beste 8 egun greba egingo ditugu gaurtik aurrera, egia esan orain arte 21 daramagu erantzunik gabe patronaren partez eta jaso dugun berria izan da gutunen bidez kuota igoera, usuarioei gainera egotzita soldatan igoera bat, negoziazioaren bitartez. Hau da, hitzarmena negoziatzen daudenez, ez dela egia, kuota igotzen diete usuarioei, horrek suposatzen du 6,5 edo 10 baten tartean igoera eta 300 euro hilean. Gainera, egotzitan langileen hobekuntza batera dala, eta iruditzen zaigu oso mingarria horrelako argudio bat erabiltzea gezurra denean. Eta grebez bigarren aldiz, milaka jende atera dira kalera, Frantziako gobernuak aurrera eraman nahi duen erretreten erreforma argudiatzeko sindikatu nagusien deiari erantzunez, manifestazioa egin zuten atzo goizean Baionako geltokitik superprefeturara, erretreten erreforma injustu hau erretiratu lelopean. Eguerdia lagun urtarriaren 19ko mobilizazioa baino jendetsuagoa izan zen eta bururaino joateko borondatea erakutsi zuen beste behin intersindikalak Aiara Durretak kontatuko ditu. Pentsio reformaren kontra milaka pertsona kalera atera dira Ipar Euskal Herrian eta Frantzian. Baionan manifestazio jendetsu egin dute erretreten erreforma injustua hau erretiratu lelopean. 17.000 lagun inguruk egitasmoak gaitzetsi dute sindikatuen arabera. Ikusi da aurrekoan bezala, baginan jende pila bat eta gaur ere nik uste dute jendea etorri dela ongi, eta guretzako biziki importantea da kalean egotea. Sindikatu eta eragile sozialek erretiro hartzeko adina 72 urtetik 74 atzeratu nahi duen Elisabeth Borne lehen ministroaren erreformari ezetz esan diote. Bien bitartean, Bornek dio pentsio hartzeko gutxieneko adina 74 urtera igotzeko plana negoziazina dela. Horrez gain, pentsio osoa jasotzeko 43 urtez kotizatzea proposatu du Parisko gobernuak. Astelenean, heldu zen pentsio reforma Frantziako asambleara eta otsailaren 6an hasiko da eztabaida. Hala, pentsio reforman eragiteko beste 2 greba egun gehiago iragarri dituzte sindikatuek, otsailaren 7ko eta 11karako. Macronen gobernuaren hitzetan gaur egungo pentsio sistema defizitarioa izango da hemendik urte batzutara, eta horrek justifikatzen du erreforma egin behar. Hala ere, sindikatuek diote egungo sistema osasuntsu dagoela. Erreforma hau
egin nahi duen erreforma hau erabat injustua dela eta erabat antisoziala dela. Bada grebez gain urrengo egunetan mobilizatzen jarraitzeko borondatea erakutsi dute sindikatuek. Importantea da kalean egotea ere. Ikusi behar da, hemendik aintzina ere nola jarraitzen duen dinamika honek, mobilizazio eta grebe egun hauek, baina nik uste dut, erabat ere edo bestera, zerbait gehiago ere egin beharko dela, baldin eta nahi baldin badugu gure aldarriak eta gure deialdiak eta gure aldarrikapenak eta entzunaraztea. Bestadetik langile bat hil zen atzo Donostian telekomunikazioei lotutako instalazio bat ipintzen ari zenean Primkaleko 12. zenbakiko eraikinaren barruan izan zen ezbeharra. Bilbo plazan patiora erori zen langilea, baina zer gertatu zen ikertzen ari dira oraindik. Suhiltzaileek eman zutenaren heriotzaren berri, langileak 32 urte zituen Jaurlaritzako Segurtasun Sailak argitu duenez. Elaren arabera dagoeneko 5 dira aurten lanean hildakoak, horietako 2 Gipuzkoan. Horiek ala eraikuntza sektoreko langileek pairatzen dituzten lan baldintza kaskarrak salatu ditu sindikatuak. Azpimarratu du lan istripuak ez direla fenomeno naturalak, enpresaren etekin ekonomikoak langilearen lan eta bizi baldintzen aurretik jartzaren ondorio baizik. Adierazi duenez enpresen bete gabetzeak behar bezala kontrolatzeko, osalanen eta lan ikuskaritzaren taldeak bikoiztu behar lituzkete, kolapsatuta baitaude. Ekonomiarekin lotutako beste gai batzuei helduta berriz Eusko Jaurlaritza osatzen duten 2 alderdiek, EAJak eta PSek iragarri dute hartu emanak abiatu dituztela zerga sistemaren aldaketa bat adosteko. Ohar bateratu bat argitaratu dute alderdiek eta bertan adierazi dute progresibitatea handitzea dela helburua euskal gizarteak aurre egin beharko dien erronkei erantzuteko. 2 alderdien esanetan 2013an adostutako erreforma eta 2018an onartutako doikuntzak hartuko dituzte abiapuntu gisa. Izan ere, haien esanetan aldaketa horiek lagundu egin diete Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako ogasunei unean uneko gastuei erantzuteko diru-sarrera nahikoa eskuratzen eta beti ere progresibitate zentzuzko baten barruan, baina azken urteetako gertakariek pandemiak eta Ukrainako gerrak kasurako ezoiko gastuak eragin dizkiete eta beraz uste dute ezinbestekoa dela sistema berrikustea. Orain maiatzeko udal eta foru hauteskundetarako hilabete gutxi falta direla egin dute iragarpena EAJak eta PSek alderdiak kanpaina aurrean sartuta daudela. Bingen Zupiria Eusko Jaurlaritzako bozeramailea. Mahai gainean euskal erakunde guziak erronka potoloak dauzkagu, demografiari dagozkionak, digitalizazioari dagozkionak, ekonomiaren iraunkortasunari, enpleguari edo ingurugiroari eta hoiei modu egokian erantzuteko fiskalitate egoki bat edukitzea tresna garrantzitsu bada. Alderdien arteko negoziazio honetatik ateratzen den edozein erabaki izan beharko dela gero behar bezala idatzia arau foralen bitartez foru aldundietan eta gero arau hauek onartuak izan behar dutela 3 lurraldeetako batzar nagusietan eta beraz logikoa da pentsatzea udal eta foru hauteskundeen ondoren sortuko diren erakunde berritu horietan hartuko direla honi buruzko neurriak. Zerga sistema erreformatzea aspaldiko eskakizuna da, oposizioak behin eta berretan eskatu baiti Eusko Jaurlaritzari eta foru aldundiei sistema berrikusteko eta aldatzeko. Euskal Herria Bilduk esaterako fiskalitatearen gaia mahai gainean jartzea galde egin zion Jaurlaritzari aurrekontuen negoziazioan eta norabide aldaketa errotzeko eskatu. Elkarrekin Podemosuk ere zerga sistemaren inguruan marra gorririk gabe negoziatzeko eskatu zion. Aldiz, PP Ciudadanosek kontrako norabidean egin zituen proposamenak arintze fiskal bat eskatuta. Bere aldetik, Unai Urruzuno Euskal Herria Bilduko mahai politikoko bozeramaileak agerraldia egin du goizonetan Bilbon zerga erreforma izpide entzun. Bat egiten dugu EAJak eta PSek iragarritakoarekin esaten dutenean aurretiaz lehenik eta behin egin behar dela balantze bat, aurreko erreforma fiskalaz, horretan ados gaude, balantze hori ere hainbatetan eskatu dugu, hainbat lekutan eskatu dugu, Araban, Bizkaian, Gipuzkoan eta Legebiltzarrean, eta momentuz balantze hori ere ez da inondik ageri. Inondik ageri. Eta importantea da egitea. Orduan, uste dugu, atzoko iragarpen honek, guzti hau esan da, badituela
zantzu asko esateko, esan dugun bezala, gaudela hauteskunde kanpaina batetako ekimen baten aurrean. Bestaldetik, Hego Euskal Herriko gutxieneko soldata gordina 1.080 euroko 14 ordainketakoa izango da. Aurten guztira 5.120 euro gordin dira urtean, alegia txikipenak eta kotizazioak kontuan hartu gabe, iaz 1.000 euroan zegoen eta Espainiako gobernuak 8% igotzea erabaki du. Komisiones Obreras eta UGT sindikatuekin bildu ondoren eguneraketa iazko amaierako KPIaren igoeraren gainetik dago eta oso gertuago adituek iradoki zioten gehienezko kopurutik. Hala ere, Ipar Euskal Herrikoa baino apalagoa da. 1.709 euroko 12 ordainketa baitira bertan. Pedro Sánchez, Espainiako gobernuko presidenteak senatuan eginiko agerraldi batean eman zuen datua atzo. Les anuncio que vamos a aprobar una nueva subida del salario mínimo interprofesional del 8% para llegar a los 1.080 euros, tal y como hemos acordado con los sindicatos. Komisiones Obreras sindikatuaren ikerketa baten arabera, gutxieneko soldataren igoera 74.500 langileri eragingo die Hego Euskal Herrian. Zehaztu behar da lanaldi osoan dauden langileei aplikatu beharreko gutxieneko ordaina dela eta lanaldi partziala dutenei lanaldiaren iraupenaren arabera murrizten zaiela. Bada gurean, pantailan beste aldean daukagu Inigo Aduriz, eldiario.eseko kazetaria, Madrildik datozen azken berriei heltzeko. Kaixo, Inigo. Kaixo, Carolina, zer moduz? Tira, aipatu ditugun kontuei helduta, Espainiako gobernuak 8% handitu du gutxieneko soldata, baina kosta egin zaio adostasun batera heltzea sindikatu eta enpresarien oniritzia nahi zuen, eta negoziazio luze baten eguna izan zen atzokoa Madrilen. Zein baldintzatan iritzi da erabaki hori ez? Patronalarekin ere harremanak kaskartu dira? Bai, azkenean patronalak ez du nahi izan ez, akordio honetan parte hartu. Nik uste eta soldata minimoaren igoeraren konpromezua gobernuak bere barne zuela eta aurrera ateratzeko, azkenean sindikatuen babesa behintzat lortu du, ez? Gogoratu beharra dago Pedro Sánchez gobernura iritsi zenetik eta PSOE eta Unidas Podemosek gobernua konpartitzen dutenetik 146 igo dela soldata minimoa, ez? Historian baino gehiago. Eta nik uste hau beharrezkoa zela geroz eta gehiago urte honetan inflazioaren krisia dela eta, ez? Egia da, sindikatuek baita ere ez zutela espero hainbesteko igoera izango zenik, 8%koa komentatu dezutenez, baina azkenean Yolanda Díaz presidente ordeak akordioa lortu zuen bi sindikatu nagusi hoiekin azkeneko momentuan, ez, senatuan. Gainera ez, bertan ematen ari diren eztabaidei helduta, beste gai bati helduko diogu orain, izan ere Espainiako Kongresuan gaur batzartuko da herritarren segurtasunerako lege aldatzeko lantaldea eta eztabaidagai izango dute araua moldatzeko txosten onartzea. Hor ere RCren partetik azken berririk badago. Bai, azken orduko bat daukagu eta RCek azkenean ahalbidetuko duela Mozal lege honen reformaren tramitazioa jarraitzea. Oraintxe bertan jakin dugunez, ponentziak onartu du, lortutako akordio horren testu hori aurrera ateratzeko, eta badirudi Bilduk naiz eta Bilduk kontra bozka egin, Eskerraren abstentzioarekin PSOEk eta Unidas Podemosek lortu dutela, testu hori, tramitazio hori aurrera jarraitu ahal izatea, ez? Egia da oraindik pausoak falta direla, ERZek, republikanoek esan dute
hau egiten dutela negoziaketa ahalbidetzeko, eta egia da oraindik denbora dagoela, zeren komisioan onartu behar da ponentziak onartutako diktamen hori, eta gero osoko bilkurara, kongresuko osoko bilkurara pasa behar da testua, eta hori izango litzateke azkeneko onarpen hori, eta hori gertatzen den arte zuzenketak sartu daitezke, ez? Eta horregatik nik uste dut errezek, esperantza hori daukala hori aurrera ateratzeko, ze gogoratu behar dago, ez dagoela akordiorik gobernuko taldeen eta bere bazkideen artean, mozallegeak barne dituen neurri polemikoen inguruan, ez? Polemikoenen inguruan, hain zuzen ere, poliziek gomazko pelotak erabiltzearen inguruan, eta baita ere, etorkinen beraien herrialdeetara bueltatzeko neurrien inguruan, ez. Bai ez, polemika bada, beraz adi jarraitzeko gaiare badau, ordea, soilik baietz da, baietz legea aldatzea, babestuko lukete EAJak eta Euskal Herria Bilduk, Andren onespena muinean mantentzen bada, PSOEk eren egun iragarri zuen arau aldatzeko lege proposamen bat aurkeztuko duela Espainiako Kongresuan, sexu erasotzaien zigorrak gogortzeko, baina onespena mantenduz, Berdintasun Ministerioak uste du aurreko eredua itzultzea dakarrela. Bai, arrisku hori dago, zeren PSOEk mahai gainean jarri duen aldaketa horrek eskatuko lukeelako berriro ere emakumeek frogatzea indarkeria eta bar egon dela, ez? Eta hori da Unidas Podemos eta PSOEren artean talka egiten duen asuntoetako bat, ez? Egia da, bai Unidas Podemosetik eta baita PSOEtik komentatzen digutela beraien borondatea akordio bat lortzea dela eta hurrengo asteetan zuzenketa tekniko eta kirurgiko horiek aurrera ateratzea, baina badirudi oraindik ez dagoela akordio hori itxita. Eta egia da, naiz eta koalizio gobernuan izugarrizko arrakala sortu duen arazoa izan den, bai alde batek eta baita besteak ere, baina eta berriro esaten dute gobernuak aurrera jarraituko duela eta ez dela usturarik egongo. Ondo da, bada honekin hemen utziko dugu konexioa, adi jarraituko ditugu gaiok, mila esker eta hurrengora arte Inigo. Eskerrik asko zuei, ondo segi. Tira, orain azpiegiturei helduko diegu izan ere, abiadura handiko trenaren tunel bat leze txiki barruan egin dutela salatu dute. Euskal Herriko giza aztarnarik zaharrenak topatu diren lekua da, arrasaten dagoen kobazkulu hori. Besaide Mendizale elkarteak egin du salaketa. Hango kideak urtarriaren 28an heldu ziren tunela egin duten lekuraino, eta orduan egin zizkioten argazkiak izugarrikeriari guztiz atsekabetuta eurek adirazi dutenez ikusi. Ensamen soka bat botata, eta hemen egon da kriston derrumbia. Aurrean ikusten dozu ez da gira apresiatzen da, baina hori da tunela pasatzen da leze txiki barrutik. Atxetian tunela. Egon da gainera kriston harri jausisa eta tunela itxen dabitzen bitartian, eta leze txiki kobiako zuru bat eta pota dago. Gaizatuta berriz, kultur arloari helduta Euskal Herrian zinema egiteko edo ulertzeko modu eta estilo desberdinen erakusketa ahalik eta anitzena aurkezteko asmoz, Modern Dragon Unibertsitateko ikusentzunezko komunikazio graduko ikasleek osatutako talde batek UE Zinema Euskal Film laburren jaialdia antolatu ohi du urtero. Iban del Campo Unibertsitateko irakasle eta jaialdiaren zuzendari artistikoaren gidaritzapean, 16. edizioa urtarriaren 25-tik 27 bitartean ospatu dute, 3 sail lehiako horrekin, sail ofiziala, bideoklip saila eta ikasle saila. Bada 16. edizioko UE Zinema sariko irabazlea Maider Oleaga bilbotarraren Irrich filma izan da. UE Zinema Euskal Film laburren jaialdiaren 16. edizio ospatu berri da 3 sail lehiako horrekin, sail ofiziala, bideoklip saila eta ikasle saila.
94 ikusentzunezko jaso dituzte orotara, baina 32 izan dira finalera pasa direnak, 10 sail ofizialera, 10 ikasle saiera eta 12 bideoklip saiera. Sari banaketarako gunea Aretxabaletako Zaraia areto aukeratu dute, Euskal Herriko zinema sortzaien plaza bilakatuz. Atmosferan ilusioa, urduritasuna eta jakimina antzeman dira hautatuen artean. Eta iritsi da sarituak nortzu diren jakiteko garaia. 16. edizioko UE Zinema Sariko irabazlea Maider Oleaga bilbotarraren irrit filma da. Sail ofizialarekin jarraituz Bertigo sariaren garaia David Gonzalezen Siempre Lunes filma da. Senior epaimaiaren saria Cuerdas pelikula Estibaliz Urresola Solagurenena eta ikusleen saria Ana Lambarreteia etxeren 36 filmak jaso du. Bideoklip saian berriz, bideoklip honenaren saria Nitia Lopezen Koyote eta Txiko Tornado Bizdun Kondor eta Ñora Alakran lana jaso du. Euskarazko bideoklip honenean Nornez ni zein zarazu Flavio Banterlaren bideoklipa izan da garaie, eta sail honetako ikusleen saria Iñaki Tena eta Claudia Molinaren Koko Oljik irabazi du. Azkenik ikasle lan honenaren saria Gerardo Tomeren estampadok jaso du. Munsaria berriz Javier Elizalderen Mitxoletak, Mundukide saria Beñat Goia eta Iraia Irazustaren Arlanak eta ikasle saieko ikusleen sarian Marina Pero Sanzen Muskil izan da garaie. Gaiekin bukatzeko Garazi Belaskorekin egingo du konexioa orain, izan ere kazetaria noiz agenda kulturalean aritzen da ere, eta otsail hasieran garela hilabete honetan topatu ahalko duguna aurreatuko digu. Kaixo Garazi. Kaixo Carolina, barkatu zer moduz. Tira, agian hasteko konta iguzu zer den noiz agenda, bera zertan jartzen duzue eta berau osatzerakoan? Noiz agenda kulturala Euskal Herriko magazine kolaboratiboa dela esan daiteke eta 2010 urtetik hilabetero argitaratzen da. Gainera, hilabete bakoitzean artista portadista ezberdin bateke eta artista hau baita ere elkarrizketatu egiten dugu. Orduan esan daiteke gure helburua dela Euskal Herriko kultur muskuloa zaintzea eta baita ere haren bozeramalea izatea. Eta horixe aintzat hartuta kulturarloko modalitate ezberdinei erreparatuta esaterako zer dakar musikak otsail honetan? Hainbat gauza dakar, baina nabarmantzeko badeko kontzertu bat bikoitza otsailak 9an Jimmy Jazz areto Gasteiztarrean Olaia Intziarte eta Janus Lesterrekin batera. Bi musikari gazte eta hasi berri, Made in Euskal Herria esan daiteke, eta alde batetik Olaia Intziarte, Txika Sobresaltorekin eta Iker Lauroarekin koruak egiten ditu, baina horrez gain bere proiektu edo bakarkako proiektua ere badeko, eta horren inguruan mintzatuko gara orain. Martzianoak, Zerua Gorriz, edo Zure Mina, dira artista nafarrak argitaratu dituen abestiaren izenburu batzuk, eta bertan nahiko nabarmengarria da solitasunarekin jolasten duen era hori, eta baita ere eragin zaharrak eta berriak nahazten dituela, beti ere euskal folklorearen elementu batzuk ahaztu gabe. Eta esan bezala, berarekin batera Jimmy Jazzen otsailak 9an ibiliko da Janus Lester, dala Jokin Pinatzok sortutako proiektu berria, baita ere bere lehenengo bakarkako proiektua, azken trena taldean egon ostean, eta tira, esan daiteke, Janus Lester proiektu hau oso doinu elektroniko, alai eta dantzagarriak ekartzen dituela, beraz, oso plan interesgarria iruditzen zaigu. Otsailak 9an Jimmy Jazz, Olaia Intziarte eta Janus Lester. Eta hasi berri den hilabete honetan antzerki gintzan ere badazer azpimarratu, ezta? Nabarmenduko dugu, 5. antzerki txikia festival handia, otsailak 2 eta 23 bitartean Bilboko Alde Zaharreko hainbat lekutan leku izango duen antzerki jaialdi hau. Antzerki jaialdi hau Kafe Bar Bilbao antolatu egiten du, baina orain Euskaltzaindiarekin batera, baita Bilboko Udalarekin batera ere, eta haien hitzetan, aurtengo ediziño honetan, 5. ediziño honetan, gogo berrituta eta nobedades jantzita datoz, baina hori ere betiko helburuak mantenduz. Hau da, antzeslanak erakustea edo erakusteko gune berriak eskaintzea sortzaileei, euskara sortzaileei,
Beste alde batetik, euskarazko antzerkia auspotu nahi da, beti ere, eta baita ere Bilboko zazpikaleetako giroan nolabait eragin. Horregatik, antzezlanak 5 eszenatoki ezberdinetan izango dute leku, eta izango dira Kalderapekon, Bira Kulturgunean, Kafe Bar Bilbaon, Zazpikatu Gaztetxean, baita Euskaltzaindiaren egoitzan beran. Ostegunero, bale? Otsaileko ostegun guztietan egongo da, jaialdi honetaz gozatzeko aukera. Eta aktoren bueltako ez gabiltzala, baduzue zinemarako gomendiorik? Bai, gainera atzo ikusi ditut irudiak ustut jarri dituzuela zuen saioan dagoeneko. Ander Iriarteren Karpeta Urdinak dokumentala gomendatu nahi dugu, gainera ikusgai egongo dela Tomasene Kulturetzean Donostin otsailak 23an. Beno, Anderrek berak susmoa dauka, bere aita jasan egin zuena tortura izan zela, bere garaian komisaldegi baten, eta badakigu, hemen gure inguruan nahiko Ander dauzkagula, eta beraz, beharrezkoa iruditzen zaigu, torturaren inguruan hausnartzen, eta tortura ezagutzera ematen duen dokumental hau. Beraz, esan bezala, otsailako 23an barkatu Tomasenen, Donostin, Ander Iriartek zuzendutako, eta baita ere berak egiten ditu elkarrizketak aditu ezberdinekin, eta filma ditzen da Karpeta Urdinak. Ordea, Garazi, beste disiplina batzuei iritzita, erakusketekin gozatu alizatekotan, nora jo beharko dugu? Beno, erakusketak otsail honetan hainbat lekutan, baina Euskal Herriko sortzaile baten inguruan mintzatzeko Ines Garziaren Slides edo isiluneen arteko mugimendua erakusketa gomendatuko dugu, Sala Rekalden dagoela ikusgai, gainera martxoaren 26 arte. Beno, oso instalazio handia deko, orduan oso esanguratzua eta oso erakargarria da ikusteko, eta beno, bere esanetan, artistaren esanetan, begirada eta gorputzak aurrez aurre jartzeko asmo sakonetik etorri zaizkien irudiak dira, esposaketa honen barruan aurkituko ditugunak. Eta gero, azkar baten, Karolina aipatu nahi ditut baita ere beste bi erakusketa, kalean daudenak eta noiz agendako portadak izan direnak, alde batetik gu ere bagara, Getzon, Ines Bermejo eta Julen Nafarretek sortutako erakusketa, non Getzoko pertsona, LGTBIQ+eko kolektibo barruan dauden pertsona nagusien testigantza ezberdinak jaso dira, eta nahi Getzo herrialdean zehar aurkituko ditugu, jolasen bidez testigantza hauen satitxo batzuk oso interesgarriak, baita argazkiak ere, ezta? Eta gero jagoatzeko baita ere proiektu gehiaz, Ainhoa Rezanok aurrera eraman zuen oso proiektu interesgarria, antropologia kutsu handiarekin, San Francisco auzoko kaleetan, hainbat emakumeen testigantzak batu zituzten baita ere, eta jolasen bidez eta QR kodigoen bidez hurbildu gaitezke historia guzti hauek ezagutzera. Proposamena bada interesgarria oso, eta gainera herri honek badu parada kulturaz beste modu batzuetan aritzeko. Hilabete honek badakar hitzordurik labur kontatu ahal badiguztu solasaldietan murgiltzeko? Tira, labur saiatuko naz egiten. Bira Kulturgunean aipatu dugula dagoeneko, hainbat eta hainbat topaketa egiten dituzte. Nabarmendu nahi dut, otsailak 21an, bertan egongo dan kafe filosofikoa, esan beharra dago baita ere kafe eta poteo filosofikoak egiten direla bai Gasteizen, zein Gipuzkoan, zein Bizkaian, baina tira, hilabete honetan Bira Kulturguneko kafe filosofikoa nabarmenduko dugu. Miren Maitane barkatu nerekan filosofaren eskutik izango da, eta lidergoa zer da hori, nolako liderrak ditugu eta zeintzuk nahi ditugu izango da nolabait izenburua, eta uste dut garrantzitsua dela aurtengo hauteskunde urte honetan, ez da? Pentsatzea da nola pentsatzen dugun eta zergatik pentsatzen dugun pentsatzea baita. Gauz guzti hauekin hemen utziko du konexioa Garazi, badugu dagoeneko planik otsailerako, beraz eskerrik asko eta hurrengora arte. Zuei eskerrik asko. Agur. Eta otsaileko ekimen kulturalekin, laster gara hueltan eguneko elkarrizketa nagusiari ekiteko, esan bezala gaurkoan Aitor Urresti energia berriztagarrien Euskal Herriko Unibertsitateko irakasle izango dugu platoan lehenago, baina adi otsaiak dakarren beste proposamen bati hilaren 25ean ospatuko den 40 minuturrok elkartasun jaialdia.
betekoa, uina ere aldatzen da pentsaera, munduan den aldatzen da, klima aldatzen da, aroz, eta taldeak zelaiz, den aldatzen da beraz, ez argitu aldatzen banaiz. Bada, iritsi da eguneko elkarrizketa nagusiari heltzeko unea, eta horretarako hemen dugu gaur gurean Aitor Urresti, Euskal Herriko Unibertsitateko irakaslea eta energia berriztagarrietan espezializatutako ingenieria. Kaixo? Egunon. Ondo etorri gurera, bada, hasteko panorama orokor bati begiratuko diogu, eta fokoa Euskal Herrian jarrita zein da bertoko erkidegoan egoera berriztagarriei dagokienean, ez? Azkenaldian albiste pila bat irakurtzen gabiltza, ez gaude ohituta kasik? Bai, azken aldian, alde batetik, orokorrean, ez? Mugitzen ari gara, alde batetik krisialdi klimatiko bat daukagu, gainera, gaur egun baita ere azken urte terdian krisialdi horri, krisialdi energetiko bat gehitu zaio, eta jakindakiguna da irtenbidetako bat energia berriztagarrietatik etorri behar dela, ez? Orduan, lan hori, ibilbide hori egin behar dugu, baina momentuz oso geldogoaz, instalazio gutxi daukagu, bereziki Euskal Autonomia Erkidegoan, Nafarroako kasuan parke eoliko asko eta daudenez, egoera ez da horren kaskarra, baina noindik ere lan asko egiteko dago, eta une honetan nolabait gatazka dago ereduan, hau da, energia berriztagarri hauek zelan esarriko diran. Makroparke batzuen bidez egingote diran, edo tokian toki, bakoitzak behar duena ekoiztuz, autokontsumoan, komunitate energetikoan, eta guzti beste egitura desberdin baten oinarrituko tedan. Eta hor dago gatazkoitzea. Erronka nagusina beraz zer litzateke kasik erabakitzea, zein modutan egin nahi dugun trantsizio hau? Bai, zer gertatzen ari da, une honetan, erakundetatik bereziki guzti hau planifikatu eta nolait ordenatu behar dutenak dirala, erabaki dana da ezer ez erabakitzea, eta hau baita ere erabaki politiko bat da. Hau da, zuk ezer nolabait arautzen ez dozuen bitartean, ia edo zer gauza posible liteke, eta borroka honetan bereziki diru gehien eta nolabait energia eredu kontzentratu baten aldekoak dira irabazten ari diranak. Erabaki politikoetan geroxeago sakonduko dugu, artean baina gizarteari begira edo jendarteak sentsibilizaziorik badauka halako gaietan? Sentsibilizazio baino gehiago nik azken urteetan izatez, ez da gauza berria, ikusten ari nazena da, ardura dagola, ezagutza falta, eta bai halako kuriosidadea, ez? Asko galetzen da, energia berriztagarrik benetan posible dira, zenbat emango duten, zenolako sistemak dauden, ezagutza falta bat badago, baita ere energiaren kontsumoaren unian, hau da, jendeak ez daki espreski etzeko beroketa sistemako galdarak zela funtzionatzen dagoan, termostatua zelan jarri behar da, guzti hau ez da ezagutzen, eta hortze baita ere eskuntza egin behar da, baina haratago zer ikusten dugu. Teorikoki galdetzen dozunean jendeari, prestengo zinateke zure bizimodua aldatzeko gauza hauetan, benetan, klimari laguntzeko, erantzuna da beti baiezkoa, baina ikusten dozunean egunerokoan zer egiten duten, hor nolabait teoriatik praktikara, hor pauso hori momentuz ez da larri ematen, eta hori nik uste arduragarria dela. Eta aipatu zu hezkuntza aldetik ere badela lan apur bat egiteko, jendearen ezjakintasunaren aurrean? Bai, hala da, eta gainera hau lehen hezkuntzatik landu behar daneko gauza bat da, ez? Ja, nolabait, barneratuta daukagu adibidez, hondakinen kasuan, lehen hezkuntzatik eskoletan eta asko azaltzen dela, zelan birziklatu behar dan, zelan hondakinak banatu behar diran, zer guzti hau nolabait ja barneratuta daukagu gizarte bezala, baina energiaren alorrean oso gutxi, oso esperientzia gutxi daude, eta baina egin dianak beti oso positiboak dira, eta ikusten dugu nolabait hezkuntza mailan, nolabait ibilbide osoan ezagutza hauek barneratzen direnean, baita ere ikasleek etxeetara bideratzen dutela, eta hor bai ikusten dela aurrera pausu interesgarria, ez? Ikasleak aipatu dituzula irakasleare bazara, ez? Zer nolako inkietudak edo dituzte energia berriztagarrien alorrean gehien bat?
Bueno, nire kasuan, energia berriztagarrien ingeniaritzako gradu baten irakasle izan da, argi dago interesa handia daukatela, ez? Haratago, nik uste dut, gure ikasleek eta bai unibertsitatean, lanbide heziketan hau da, ja, nolabait adina batekuak diranak, gizartea barneratuta daudela, eta beraz, gizartearen inkietude berdinak dauzkie, eta nolabait hortze baita ere nabaritzen da, ez? Gainera, nik uste dut aipatu behar dela, gaur egun, une honetan unibertsitatean dauzkaunak dirala, pandemiako belaunaldia nolabait deitzeko, eta ia da, une honetan beren buruan beste gauza batzu dauzkatela, ez? Baina hau ez dinotalan zentzu negatibo baten, baizik eta ulertuz, ez? Une honetan agian, beraien ikuspuntua ez da horren beste 10 urte begira ze gertatuko dan, baizik eta une honetan pasatakoaren ondoren, zer egingo duan bihar, etzi eta hurrengo egunetan, ez? Orduan hori bai nabaritzen dela orokorrean. Baina, bueno, nik uste dut gazte gehiengoen bezala badaukela alako, gutxienez, etorkizunarekiko zalantzak egon badaude, eta hemen klima aldaketa beti agertzen da, galdetzen duzunean. Ze gertatuko da, hor dago nolaiteko zalantza hori. Eta gero herritarrez ari gara hitz egiten, baina hortik badago botere politikoa eraberean, eta hasian aipatu dugu, ez? Nola egunotan periodikoa zabaldu ezkero, beti egongo da parke eolikoen bueltako albiste bat, edo beste zer da gertatzen ari dena, ez? Arlo politikotik begiratuta. Bueno, hortze egoera nik uste nahiko arduragarria dela, ez? Zen asko kexatzen gara geurean kompetentzian faltan gauza batzutan, ez? Eta nolabait subironetasuna eta buru jabetza aldarrikatzen hasten gara, baina kompetentzia batzuk euki dauzkagunak, politikoki ez dira aktibatzen, eta hemen lurralde plangintza oso garrantzitsua da energia berriztagarrien ezarpenean, eta hori momentuz hor airean dago, ez dago lurralde plangintzarin energiarekin lotutakoa, eta beraz, une honetan, bai esparru oso babestuak alde batera utzita, beste Euskal Herri osoa energia berriztagarrietako sistemak esartzeko, posibilitatea dago, eta hor dago gatazka, ez? Gertatzen da, enpresa handiek beraien interesa da, alik eta irabazi ekonomiko handienak lortzea, eta hortarako erabakitzen dabe beraien proiektuak planteatzen dituzte, nolabait irabazi gehiago lortuko dituzteneko lekuetan. Lurralde plangintza bat egon eskero, agian lurralde hauek edo leku hauek ez lirateke izango aproposak, baizik eta beste batzuk, irabazi gutxiago lortzen dituztenak? Bai, baina baita ere ingurugiroaren ikuspegitik, babes handiago suposatzen duteneko lekuak izango lirateke, ez? Eta hor dago nolabait gakoa. Lurralde plangintzaren falta adierazi duzu, baina era berean ez dakit, ez? Esaterako EAetik, ez? Hamarnaka plan aurrera ateratzeko asmoa iragarri da, ez? Eta orain bagabiltza ikusten, ez? Egun baten onartu gai, hurrengoan, ez? Nola da posible ere horiek iragartzea eta ez halako adierazpenak egitea plangintzarik ez dagoen artean? Bai, une honetan zain gaude, bere garaian egon zen plan eoliko bat, bigarren plan eoliko bat egitekoa zen, izatez egin da zegoen, baina azkenean desagertu zen. Orain gaude lurralde plan sektorial batekin, energia berriztagarriekin lotutakoa. Hau baita ere, badirudi, bere ibilbidea baita ere etendala, ez dakigu benetan ze gertatu izan den, baina bazegoen, gaur egunerako aprobatzeko moduan egon bazegoen, azkenengo zirriborroak behintzak nahiko aurreratuta zeuden, mapekin eta dana, eta derrepente guztia etenda, eta ez dakigu benetan ze gertatzen den, ez? Klaro, hau gertatzen da, une baten non, lehen aipatu bezala, egunero parke berriak agertzen ari diran. Eta parke berri horiek esarriko direneko lekuak hartu eskero eta plangintzako mapetan agertzen diranak, ziurrenik ikusiko dugu bat ez datoztela. Orduanik ez dakit hor zenolako interesik dagoen, baina egia da susmotzarra hartzen dula. Nola heldu beharko litzaioke horri, ez? Eta zer izan beharko luke plan sektorial honek, ez? Non oinarritu beharko litzateke? Bai, plan sektorial honek nik uste une honetan mintzat planteatuta zegoen azan bakarrik lekuak ezartzea, hau da esatia leku honetan tramitazioaren ikuspegitik, tramitazioa oso azkarra izango da, beste leku hauetan tramitazioa nahiko geldoa eta beste leku batzuk nolabait debekatuta daudenak, ez? 3 kategoria horiek ezartzen zian, baina ezer gutxi gehiago. Nik uste dut honelako plangintza on bat egiteko eta benetako trantsizio energetiko bidezko bat eukitzeko, egin behar dana da ez bakarrik gune horiek zehaztu, gune horiek gainera orekatuta egon behar dira nolabait lurralde osoan zehar,
hiru lurralde historikoak Euskal Autonomia Erkidegoaren kasuan, bakoitzak bere leku propiako eduki behar ditu, bere energia ekoizteko, eta baita ere eskualde mailan gauza bera egin beharko litzateke, baina hortaz aparte baita ere zehaztu behar da instalazio hauek zelan egiten dian. Hau da, ze tamainakoak diran aproposenak, beraien arteko distantziak, fotovoltaikaren kasuan adibidez ze edadurako lekuak eremuak hartzen dian, eolikaren kasuan altuerak, planteatzen ari direneko aerosorgailuak 200 metrokoak dira, hau itzela da. Hemen gertu daukagu iberdroladorrea baina altuagoak dira. Olakoak mendipuntetan jartzea proposatzen ari da, ez? Nik uste dut hortze, nolabait nahiko adierazgarria dela une honetan gure aginte politikoek daukateneko erantzun falta. Beraz, alakoak iragartzen direnean, 200 metroko gauz handi horiek, benetan orduan interesa beste bat dela ematen du, ez? Ez dakit horra ipatu zurenago, entitate pribatuetara bideratutakoak. Claro, une honetan guzti hau nolabait, hau da, proposamenak egiten ditunak enpresa pribatuak dira, azkenean, une honetan daukaguneko araudiarekin, merkatu librea da, eta zergaitik ez. Nolabait, bultzada publikoa dauzkateneko sistemak txikiagoak izaten dira, ia da hor ekiolarekin bat, eta ez da goratzen oin beste publiko bat badau baita ere, hortze badaude, baina gauza txikiak, baina hortaz aparte zer gutxi gehiago, ez? Zer egin beharko litzateke, hor planteatu, ez? Sistema handiak lehenesten diren heinean, hortze bereziki fondo pribatuak sartuko dira. Sistema txikiak lehenesten diren heinean, banakakoek, hau da, gizartea baita ere parte hartzeko aukera eukiko luke. Ez da bardina, 1 megabatioko parke fotovoltaiko batek 1 milioi euro balio ditu, megabatio batekoak 1 milioi bat. 1 milioi bat, ez dut esango bosten artean, baina egia da gizarte bezala honen parte bat baita ere aurreratu daikegula eta gero honen onura ekonomikoak lortu. Baina plangintza badago dagoenean batez ere behiratuta eta araudia sistema handia hauek lehenesteko, hortze gizartea kanpo gelditzen da. Talakoak ezartze bidean ere, azken hilabetean Madrildik ere iritsi da albistea, ez? Berez malgutu egin du lan orokorrean esan da, ez? Hauek inplantatzeko behar izan direnak. Zer suposatzen du horrek? Bai, ingurugiro inpaktuko analizi alde batera utzi dau, eta nahiko arduragarria da, ez? Hau da, bakarrik honelako parke berri bat, honelako instalazio berri bat planteatzen danean bakarrik kokagunea aztertzen da, eta oso gainetik esaten da, lekua egokia da, ez da egokia. Baina ez da sartzen besteak aztertzen zenolako tamainako sistemak diran, zenolako bestelako implikazioak egon daitezken, eta gainera kontutan hartu behar dugu une honetan honelako parken tramitazioan partaidetza publikoa egoteko leku bakarra ingurugiro inpaktuko analizia dela. Beraz, nolabait parte hartze publikoa desagertzen da honekin bat. Ez da bakarrik ingurugiro inpaktuaren analizia desagertzen dela, baita ere gizartearen parte hartzea alde batera gelditzen da. Orduan, nik uste oso arduragarria dela Madrildik emandako aurrera pausu hori, baina eske gainera hortaz aparte dekretu berdinean baita ere animatzen die beste autonomia erkidegoei bide berdina hartzea, autonomia erkidegoan parke tamaina, ertainekoak dira, baina izatez nahiko handiak diranekoak tramitatzen dira, estatuak handienak tramitatzen ditu. Tamaina txikiago hauetarako baita ere gauza bera egitera animatzen du ministerioak, nik uste dut nahiko deigarria dela. Eta gainera gizartearen parte hartzea egin batean badabe ez, ukatza edo bintzat hori alde batera usteak baditu ondorio larriak. Bai, besteak beste, askotan gertatu izan da, parte hartzeko prozesu honetan ezagutzen ez zireneko inpaktu batzuk agertzen dirala, ez? Bereziki beste balio historiko sozialekin lotuta daudenak, adibidez, eta batzutan baita ere agertzen dira ezagutzen ez zireneko espezie batzuk bertan daudela baita ere babestu beharrekoak, ez? Eta horrekin bat baita ere gizartearen erantzuna ikusten denean, parte hartze publiko honek ematen duen erantzuna baita ere, proiektuen tamaina eta kokagunea eta beste elementu batzuk baita ere nolabait lehuntzen dira eta lortzen da inguruan hobeto
egokitzen daneko instalazio bat azkenean eukitzea, ez? Guzti hau une honetan ja desagertuta dago. Gainera, hor besteak beste Statkraft enpresaren albiste hori izan zen egian lehendabizikoa jendea saldatu egin zena, ez? Nola baloratzen duzu horren bueltan gertatutako guztia, ez? Esaten zen, halako proiektu bat demokratizatzeko iristen zela proposamen hori? Bai, egia da, hasieran albiste entzun genuenean, Pentsan, nire erantzuna izan zen, hor erdian, ez? Hau da, alde batetik, interesgarria zen musika oso interesgarria zen, ez? Parte hartzea, proiektuan baita ere parte bat, inbertsioaren parte bat baita ere sozializatzeko prezeuden, gardentasuna, egia da momentuz lortu duguneko gauza bakarra izan dela gardentasuna, baina gardentasun horrekin bat ikusi dugu, adibidez, parte hartzearen parte bat ja ukatuta dagoela, zeia lekua erabakita dago, makinen tamaina, makinen zenbatekoa, beraz, hor parte hartzerako leku gutxia gelditzen da, ez? Sozializazioarena, ikusi behar da, zen parte bat irekitzeko prezeuden, baina enpresa bat sartu da, eta agian enpresa horrek parte hartze sozializazio da inbertsioaren parte gehiena berak eroaten dago eta ez bertan bizi diranak, ez? Hori ikusi behar zenolako ibilbidea daukan. Baina egia da hasierako musika oso polita zala, baina gero benetan hau zelan gauzatzen da ikusten duzunean, gero eta albiste negatibo gehiago ikusten ari gara. Bai, ez zera berean, adibidez gaur irakurri dute berrian uste dut, azazetako azken proposamen horrekin ere, proiektu horrekin ez, herritarrak asarre badirela, hor, tarterik egongo da ez, herritarrak entzunak izan daitezen? Une honetan proiektua onartu da, baina egia da, oraindik ere tramitazioak pixkat aurrera egiten duela, ez? Nolabait, eraikitzen hasi arte, proiektua zuzentzeko aukera egon badago, eta hor ikusi behar, ez? Segertatzen da, normalean, onelako enpresa batek ikusten duenean, agintarien oniritzia daukala, aldaketak egiteko esparrua oso estua dela, ez? Orduan ez dirudi ezer aldatuko danik. Baina, ikusi behar, ez? Hau beti esaten dugu, lehenengo makina jarri arte, oraindik ere borrokarako aukera egon badagola, ez? Eta orduan, hortik ikusi behar, zenolako akordioetara llegatzeko posibilidaderik ote dagoen edo ez. Gero hor beste foku bat energia eguzki plaketan ere badago, hor igual agian udalerritatik eta ez, geroz eta proiektu gehiago ikusten ari gara, ez, zer garrantzia du honek edo honek ze baliabide emango dizkigu? Azken finean ikusten duguna da, aldez aurretiko eredu energetikoarekin bat gertatzen den bezala, ezin dugula egon teknologia bakar baten menpe, beraz, geurean egia da eolikak instalazioaren tamainarako energia gehien sortzen duena dela, baina fotovoltaika baita ere osagarri bezala oso interesgarria dela, ez? Eta fotovoltaika badauzka beste aukera batzuk, adibidez, hirigunetan sartzeko aukera dago, teilatuetan jarriz, eta beraz, nolabait, inguru naturala horren beste okupatu gabe baita ere energia sortzeko ahalmena dauka, ez? Horrekin bat baita ere, autokontsumorako posibilidade irekitzen dago, komunitate energetikoak, hor beste ibilbide eta beste bide batzuk irekitzen ditu, ez? Hortik oso interesgarria da, baina egia da eolikarekin bat gertatzen den bezala, hemen baita ere parke handiak planteatzen ari dirala, ez? Hau bereziki gehiago daukagu Nafarroan hegoaldean, eta Araban ikusi behar hortze baita ere proiektun bat dago hor proposatuta. Hemen asuntua da zenolako okupazioa egiten den, ez? Nahiko azalera handiak erabiltzen dira, bereziki tamaina handiko plantak planteatzen diralako, ez? Ez da bardina, estatu mailan ikusten ari gareneko 700 hektareako proiektu batzuk erraldoiak diranak, edo hektarea bat okupatzen dueneko proiektu bat planteatzea, ez? Hau da, hor baita ere gaur egun fotovoltaikan bai aniztasun gehiago dagola, eta hemen berriz ere ereduaren asuntua da, ez? Zer lehenetziko duten agintariek eta hortik zer da bereziki enpresa pribatuek bultzatuko dutenak, baina hemen bai oso interesgarria da horren modulable izan da, hau da, sistema txikiak eta handiak egiteko aukera ematen duenez, hemen herritargoaren partaidetza are eta errazagoa da. Eta hori bai nolabait bidezko trantsizio baterako bidea irekitzen du.
Trantsizioa aipatu duzula, ez? Orain hartan aipatu ditugun gako guzti hauek ari da sartzen trantsizio energetikoaren txapelapean, ez? Eta hori da sozializatzen ari den, ez, terminoa. Zer arrisku dakar honek ere? Bueno, trantsizioarekin baita ere, segun eta zelan definitzen duzun, gauza desberdinak goiko dituzu, ez? Askorentzat trantsizio energetikoa da bakarrik nolabait entzufe aldatzea. Hau da, une honetan gas naturaletik ekoizten duguna, energia berriztagarriekin lortzea. Gure kotzea une honetan gasolina diesela kontsumitzen duela, elektrizitatea kontsumitzea. Hori bakarrik balitz, benetan ez dakigu zertarako egiten dugun ibilbidea, zen eredu energetikoan emisio eta aparte beste arazo larri asko daude. Orduan, trantsizio energetikoa egon behar da baita ere oinarrituta energiaren kontsumaren murrizpenean, eraginkortasun energetikoan, energiaren demokratizazioan, parte hartzean, bidezko trantsizio bat egin behar da, da gizarte guztia barneratuz, elementu gehiago sartu behar dira eta ez bakarrik energia berriztagarriak. Eta bediru idea, azken aldian fokua bakarrik energia berriztagarrietan jartzen dugula. Ez, baina gero esaterako Europara igota begira da, gabiltza ikusten, krisi bati aurre egiteko aitzakiapean, ez, karbono meategiak edo hirien aldeko apustua, energia nuklearraz ere, ez, ari da asko hitz egiten, horrek badira alternatiba? Bueno, batzuentzat bai, gizartearentzat alternatiba oso txarra izango litzateke, ez? Baina ikusi izan dugu adibidez Alemaniaren kasua ikatzeko meategi batekin, non ez da bakarrik herri oso bat deuseztu dutela, baita ere parke eoliko bat desmontatu dute ikatza ataratzeko, hau da, ja da, benetako soramena, ez? Benetako atzera pausuak, energia nuklearrarekin egia da eztabaida asko dagoela, baina benetan aurrera proiektu berririk ez da agertzen, beraz, badirudi eztabaida politikoagoa dela benetako eztabaida bat baino, eta gas naturalaren kasua baitaren ikuste dut oso deigarria dela, ez? Ukrainiaren krisi honekin bat, etorri izan dana da gas naturalaren ereduaren sendotze bat, ez? Hau da, planteatu beharrean dirua inbertitu behar dugula azkar energia berriztagarri berriak esartzeko, diru publikoa sartu izan da, gas naturalarekin lotutako azpiegitura berriak sortzeko, ez? Eta hori oso deigarria da, ez? Egia da krisi egoera baten aurrean errezena dela esautzen dozuneko ereduari lotzia, baina benetan une honetan egin behar duguna da justu kontrako bidea, ze krisialdi hau eraginda dago besteak beste eredu honengatik. Eta horre alarma piztu da asko energia beraren prezioan, ez? Azkenan hori da etxeetan pairatzen duguna, eta herritarrak agian gehien kezkatzen dutena ere. Bai, baina egia da prezioen krisialdi hau, naiz eta asko aipatu da Ukrainiako krisiarekin lotuta, aldez aurretik hasi zala. Hau ja hasi zan 2021ko uda alderantz, azizkiran prezioak goraka, eta honek erakutsi duena besteak beste da, merkatu elektrikoak ez duela ondo funtzionatzen, merkatu elektrikoak ez du balio, benetan zertzuzkoak direneko prezioak esartzeko. Eta hori agerian jarri da, are gehiago, Iberiako excepzio honekin, gazaren mekanismo honekin, zelan teknologia bat merkatuaren prezioen sartzetik kanpora usten dugunean, prezioak berantza jaitzi dira, baina egun batzutan, gaz naturalik ia euki ez dituguneko egun batzuetan, prezioa nahiko altua izan da, zergaitik berriz ere hidraulikarekin espekulazio itzela egon dalako, ez? Orduan, merkatu elektrikoa guztiz berregin behar dela, nik uste dut nahiko agerian dago. Eta hortik bestalde, prezioak oso altuak dianean, bereziki egoera zaurgarrian daudeneko familientzat besa planteatu behar da, ez? Gizartearen parte garrantzitsu batek ez dauka arazorik prezio horiek ordaintzeko, eta hori prezioa bada, baita ere ala noartarazten gara gure energiak zenolako kostua daukan, eta saiatzen gara kontsumo energetikoa murrizten, baina egoera zaurgarriak daudenak ez daukate olako aukerarik, eta beraz horietarako bai, bez nahiko zabal bat ezarri behar da, eta gainera erantzun askarreko sistemak izan behar dira. Gero, bestadetik bukatze aldera, ez, panorama guzti honetan, eta neurriak hartze bidean autoelektrikoaz ere asko hitz egiten ari da, ez, benetako alternatibat ere bada hori, eta zein modutan aplika daiteke, ez, zeren horreztabide handia dago baita ere ez nola atera ohiko autoak udalerri edo hirietatik.
Bueno, auto elektrikoa une honetan, ibilgailuetan, bereziki pertsonetan, baina baita ere merkantzietarako distantzia laburretan, azken milakoa aipatzen dana, eta aukera bakarra gaur egun elektrikoa da, hidrogenoa asko aipatzen da, baina hidrogenoak oso eraginkortasun txikia dauka, energia asko sautzen da, eta beraz ez doka zaintzurik. Eta orain, zalantza da, zelan lortu aldaketa hau, eta bereziki zelan lortu jendeak ulertzea, kotze pribatu bat eukitzea ez dela inongo eskubide bat, nolabaiteko privilegio bat dela, eta hortik beraz eredu aldaketa bat planteatu behar dugu, ez? Hau da, bakoitzak bere kotze propioa zauga zertan euki beharrik, nik nire kotze daukat, eta denboraren baia gehiengoa, ez dakit, 80% geldirik dago, ez dauka zentzurik olako modelo batera, olako eredu batera, lotzea eta nolabait eustea, ibilgailu partekatuetara joan behar gara, baina haratago hirigunetan aipatzen dugunean, bereziki motorizatuta ez dagoeneko ibilgailuak edo garraioa erabili, hau da, oinez, bizikletaz, olako sistemak erabili, ez? Hori izango da benetan, nolaiteko iraultza bat suposatuko duna. Zelan egin hori, ia da, helburu argi daukagula, abia puntua baita ere, eta tartean zer egin ez da bat erraza, ez? Baina nik uste dut, gero eta oztopo gehiago sartzen ditugunean, hirietan, kortze pribatuarekin sartzeko eta mugitzeko, orduan jendeak gero eta gutxiago erabiliko ditula. Iraultza energiko baterako gako asko, hemen txautziko dugu elkarrizketa, mila esker gura etortzearren. Eskerrik asko zuei baita ere. Eta orain laster solasaldiarekin bueltatuko gara. Kaixo lagunok, zen moduz, hemen Aimarra Ejita Gatibutik eta gure bideoklip berria EH Distopikala aurkeztean atorkizue. Bizi musika saioan ikusi dezakezue 11 telebistan. Aupa zuek! Oñatiko plazan, Maria gora, Maria bera, Espainiako basamortuen, erean dauz gameluek, da bedo, lar bedo, puntzera dun resortak urdan daien, distopikal, Euskal Herri tropikal, ongi etorri paradisura, distopikal, Euskal Herri tropikal, meren eta salsa gorputzaren gintzat. Ongi etorri paradisura, meren eta salsa gorputzaren gintzat. Gabon, ongi etorri, 2060ko abenduak 20 ditu gaur. Kantauri isurialdean 33 graduan dago ura, eta Gabonen atarian jendez lepo dira hondartzak. Albiste ona bestalde musikako sumendiak utzi diola laba isurtzeari. Amaitzeko albistegi honetako elkarrizketa tartean, azken elurtea ikusi zuen herritarra. Euskal Herri Jamaikan bezala, zala, zala.
automático se nos dispara. Para. Este sistema ya no le quedan balas. Los gobiernos no ceden si tú no estallas. No hay vuelta atrás, nuestro futuro se acaba. Euskal Herria inferno tropicala. Tropical, Basque Country, Jamaica, dystopic. Baina zaidazu, zergatik. Dystopical, Euskal Herria tropical. Ongi etorri paradisura. Dystopical, Euskal Herria tropical. Merengue eta salsa gorputzarentzat. Dystopical, Euskal Herria tropical. Ongi etorri paradisura. Euskera tropikala, euskakin tropikala. Merengue eta salsa dauenarentzat. Ongi etorri paradisura. Merengue eta reggae gorputzarentzat. Bada, iritsi da aste azken honetako solasaldiari ekiteko unea, eta horretarako hemen ditut albo banatan Josera Bezerra eta Alaitz Argandoña, kaixo? Eta eskerrik asko gurera gerturatzearen. Tira, asteko eguneko albiste batekin hasiko gara, EAJak eta PSek elkarrizketak hasi dituzte zerga erreforma medio. Hau bada aurrekontuak onartu bidean, ez? Gai nagusi bat atera zena, ez? Beste oposizioko beste alderdi ia guztiek eskatu zuten, momentuan ezezkoa esan zen, orain baiezkoa, zer dago honen atzean? Bueno, berria ez da harritzekoa. Bai esan behar dut, alde batetik, mezu kontrajarriak helarazi dizkigutela, adibidez, aipatu dute progresibotasuna, eta hitz hori polita da, eta bere zentzua positiboa da, baina aldi berean, bi alderdi horiek aipatu dute 2018ko erreforma bide emaitza positiboak eman dituela, eta gogoratu behar dugu, erreforma hori alderdi popularrarekin adostua zena, enpresen zergak jaiztekoa izan zen. Orduan, erreforma hori geure eredua baldin bada, pentsatu behar dugu bide okerretik gabiltzala. Progresibotasuna aipatzen baldin badugu, beste bidea hartu behar dugu, eta orduan berri horren atzean dagoena da ze bide hartuko du erreforma horrek, eta hori izango da gakoa. Nik uste dut hemen askotan hitz egin dugula hori fiskalitatea izango zala tresna egokiena sistema aldatzeko, eta batez ere aldea murrizteko, aberastasunen eta pobre diren jendearen artean. Beraz, nik uste dut oso garrantzitsua da pauso hau ematen baldin bada. Eskatzen hauena da, ez dakidala, ausardiaz eta zintzotasunez egingo duten, ze bai, komentatu dute hori zergak igotzea enpresei, baina badakigu atebik irakariak hor daudela. Eta beste aldetik, susmatzen dira gauza batzuk, aipatzen dituztenean, Ukraina gerra dela eta ez dakiz zer, bagian ez da momentu egokiena egiteko kriston aldaketa, eta horrek beldurtzen da, azken finean nik uste dut kontrakoa dela, bada momentua hori zintzotasunez jolasteko eta sartzeko eskua hori fiskalitatean. Enpresa handiei zergak igotzea da adibidez sindikatuek proposatzen dutena, gaur uste dute ela zela hortaz hitz egiten zuena, baditugu korteak bingen zupiriarenak batetik, eta bestetik gaur goizan justo Unai Urruzunok egin du EH Bildutik adierazpenak egin ditu honi helduta, ikusiko dugu, eta ea horrekin zer gehiago daukagun. Eta mahai gainean euskal erakunde guziak erronka potoloak dauzkagu, demografiari dagozkionak, digitalizazioari dagozkionak,
ekonomiaren iraunkortasunari, enpleguari edo ingurugiroari, eta hoiei modu egokian erantzuteko fiskalitate egoki bat edukitzea tresna garrantzitsu bada. Alderdien arteko negoziazio honetatik ateratzen den edozein erabaki izan beharko dela gero behar bezala idatzia arau foralen bitartez foru aldundietan, eta gero arau hauek onartuak izan behar dutela 3 lurraldeetako batzar nagusietan, eta beraz logikoa da pentsatzea udal eta foru hauteskundeen ondoren sortuko diren erakunde berritu horietan hartuko direla honi buruzko neurriak. Atzoko bezalako iragarpenek ez daukatela zoritxarrez inolako sinesgarritasunik. Urte hauetan oso gutxi eginda eta asko izan da egin ez dena materia fiskalean. Eta horrek zer ekarri du? Gure politika fiskala gero eta erregresiboagoa izatea. Eta momentu honetan Euskal Autonomi Erkidegoan dagoen politika fiskala esan dezakegu erabat erregresiboa dela. Hauteskunde kutsuez ere hitz egin dute, kasu honetan EH Bilduren partetik, hor ere zer iritzi daukazu ez, bada horretatik asko? Bai, hauteskunde kutsu bai, baina hauteskunde ostean hasiko dira elkarren artean hitz egiten. Orduan, ordura arte ez dugu ezer jakingo, eta hori da gakoa. Zupiriak aipatu ditu zeintzuk diren gizarte honetan dauzkagun erronkak, eta denok dakigu zeintzuk diren erronka horiek, eta horiei aurre egiteko dirua behar dugu. Baina erreforma honekin diru gehiago lortuko dugu enpresengatik edo langileengatik. Ze azken finean hori progresibotasuna aipatzen baldin badugu, horrek esan nahi du IRPF-en, baina ez sozietaten zergan. Orduan, orain ia 80% dator langileetatik eta ez enpreseetatik. Orduan, erronka horiei aurre egiteko atera behar dugun dirua, nondik aterako dugu? Enpresetatik edo langileetatik. Eta hori da, erantzun behar dutena, baina hauteskunde baino lehen, ez hauteskunde ostean. Eta horrezegatik iragarri dute ez hauteskunde ostean egingo dugu. Bai, baina hauteskunde ostean, igual Alderdi Popularrarekin lortu zuten erreforma errepikatuko dute. Eta hori ez da behar duguna. Nik uste dute daukagun egoeran zerbitzu publikoak inoiz baino beharrezkoak dira. Nik uste dut mahai gainean ipini dela eta ezin dugu ukatu. Eta zerbitzu publiko duinak eukitzeko beharko ditugu enpresen elkartasun zerga, ez? Eta hori martxan jarriko zen, eta ez da martxan jarri. Nik uste dut hori bidean hainbat proiektu bertan bera gelditu direla edo atzeratu direla. Eta gero beste aldetik hori. Badakigu zenolako presioa jasotzen dituzten, batez ere enpresengandik, eta zenolako oligopolioak dauden, eta horren arabera bebai hori eragina aukiko duen, baina ni zurekin bat nator. Nik uste dut bada momentua jendea laguntzeko, eta jendea laguntza hori lortzeko enpresen etekinetatik atera beharko zen. Ez bero hor bada gakoa ez hori diruan hundik atera nahiko den, eta antzekoak, hor gero gizartean sozializatzeko alako gaiak ere saia izaten da, ze orokorrean jendeak ere ez du asko jakiten ez zergen inguruan, hor ere lan bat egin beharko litzateke zauek ondo ulertzeko. Bai, nik uste dut hori dela askotan hitz egin duguna hemen, ez? Pedagogia falta bat dagoela, jendea ulertzeko zer da eskatzen dena, eta zer da saldu nahi digutena. Eta nik uste dut hor batzutan oso zaila da, gainera ez dagoen ez gardentasunik, eta ez dago zehaztasunik, ze hori batzutan botatzen dituzte olako hitz potenteak edo leloak edo izenburu potenteak, baina karo, zehaztasunak ez badakizkigu, ezin dugu horretaz bebai eztabaidatu, ez da aurre egin, ez da iritzi bat eduki. Hori da. Eta azken finean nahi duguna da alderdi bakoitzak zen norabidea hartuko duen zerga erreforma horretan. Eta zein da haiek proposatzen dituzten gakoak edo, eta hori da iragarri ez dutena.
esaten dute, bai, hitz egingo dugu, bale, hitz egiteko momentua edo zein da, ezta? Edo non egin daiteke hori, baina zuk zer proposatzen duzu, hauteskundeei begira, ze azken finean, hautatzen duguna da, zergak ezartzen dituen instituzioa nola osatuko dugun, eta horren arabera, geure iritziaren arabera, bozkatuko dugu instituzio horretan ze alderdiak egongo diren, eta alderdi horik zer egingo duten geure zergekin. Eta hori da eskutatzen dutena. Horrexegatik, ez bakarrik pedagogia, baizik eta argitasuna alderdien aldetik denok jakiteko zer egin nahi duten. Uste duzue argitasunik izango dugula datozen ez dakit, hilabeteetan edo hauteskundeetak pasata enteratu beharko gara? Nik uste dut kanpainan hori, izenburu edo lelo oso potenteak eta politak eta erosgarriak direnak ikusiko ditugula, baina zehatztasunik ez, eta gero betikoa, kanpainan botatzen den guztia ez da gero betetzen, eta nik uste dut hori da aldarrikatu behar duguna, ez? Osa, hau, esaten baldin baduzue gero bete behar da, hori mordaza legearekin gauza bera gertatu zen, ez? Zoek esan zuen gobernura heltzean bertan bera geldituko zala, eta hor jarraitzen du. Orain erreforma bat egoengo da, baina botatzen dituzten leloak eta kanpainan zehar gero izan beharko zira, ez dakit nola esaten den, betetzeko beharra eduki beharko zuten. Bai, baina iragarpen hori behin egina, herritarrok galdetu behar diegu alderdiei zer egin nahi duten kanpainan. Geure botoa hautatu ahal izateko informazio guztiarekin. Eta beraiek izan dira iragarpena egin dutena. Haiek beraiek esan behar dute zer egin nahi duten. Ez bakarrik hitz egin, zertarako hitz egingo dute. Bide hau edo beste hori hartzeko. Muzalegea aipatu duzula gaur gurean albisten tartean Inigo Baduriz kazetariak egin du, gertatzen ari denaren analisi txiki bat ikusiko dugu kortea eta helduko diogu gaiari. Errezek azkenean ahalbidetuko duela mozalege honen erreformaren tramitazioa jarraitzea. Ponentziak onartu du, lortutako akordio horren testu hori aurrera ateratzeko, eta badirudi EH Bilduk, naiz eta EH Bilduk kontra bozka egin, Eskerraren abstentzioarekin PSOEk eta Unidas Podemosek lortu dutela aurrera jarraitu ahal izatea, ez? Zer jarraitu izan duzuen apur bat egon den eztabaida politikoa orain artekoa mozalegearen kontu honekin, ez? Esan duzu, ez? Hasieran proiektatzen zela ez, derogatu egingo zela, baina beste bide bat hartu du kontu honek. Nik uste dute reforma hau berandu datorrela eta gainera eskasa izango dela. Esaten duten arabera, betikoa, ez dakigu nolako zehaztasunak egongo diren, baina badirudi hori izango dela reforma sumea edo, eta gauza batzuk ez direla unkituko. Esaten dute hori segurtasuna eta askatasunaren oreka bilatzen ari dela, eta holako hitzak entzutean ni behintzat beldurtzen nau, ze hitz oso potenteak dira, baina zer da segurtasuna eta zer da askatasuna, bakoitzaren ikuspegitik, ez? Eta hori da batzutan hori kolokan jartzen dutena. Nik gauza batzuk irakurri ditut, baina irakurri ditudenak izan dira batez ere hori manifestazioan hori ez dakite sakaban atzerakoan zenolako hori goma pilotak jarraituko dutela, badauz gauza batzuk ulergarriak ez direnak, batez ere ikusita zenolako ondorioak dakarren nolako ez dakite tresna edo dana alakoa, eta hainbat puntu ni ez nago bateria ados, baina ez dakite reforma aurrera eramango duten ala ez, badirudi baietzez, abstentzioagatik aurrera eramango dutela, eta nirik eskatzen nagoena da hori, batez ere lehen bertan bera geldituko zana, azkenean onartuko dugu erreforma batekin aurrera eramatea. Bai, hori da gakoa, zuk aipatu duzu. Ponentzian adostasun batera iritzi direnak, segurtasuna eta askatasuna aipatzen dute, baina horren atzean zer dago. Eta horren atzean ez dago ezer. Amnistia Internazionalak 3 helburu jarri ditu mahai gainean, mozal legea bertan bera usteko. Alde batetik, desobeditzeagatik isunak.
Bigarrena, hori mugetan itzultzen diren etorkinak bertan bera ustea. Hori ez da bete. Eta hirugarrena, gomazko pilotak ez dira desagertu. Orduan, hiru horien artean, lehenengoan zehozer egin dute, baina gainontzeko bietan ez dute ezer egin. Orduan, ez da bakarrik EH Bildu, ez da bakarrik RFek, baizik eta Amnistia Internazionalak erakundeak esan du, hori ez dela nahikoa bertan bera usteko lege horren hori eragin kaltegarrienak. Orduan, ikuspuntu horretatik lortu duten akordioa bere balioa da zuk aipatu duzuna. Jarraitzeko nahi ez dugun legi batekin. Bai ez, baina bota duzu momentu batean nola segurtasunaren edo agintaren eta askatasun printzipioen arteko oreka bat bilatu nahi duten, hori bada berez bilatzerik? Ez, nik horregatik esan dut, hori da, horrek kezkatzen nahuela, azken finean, noren ikuspuntutik egiten da, ez? Dinot, esaten dugunean hori desobedientzia zibilari buruz dagokionez, orain hori egingo dute, hori sezesioaren legea bertan bera gelditzeko moldatuko dituztela hainbat arau, eta orduan orain hori desobedientzia zibila bihurtuko dela ia delitua, nik uste dut gauzak kontrako norabidea hartzen ari diren, eta hori da kezkatzen dauena, zer da segurtasuna? Polizia batek pilota batekin zu hiltzea edo zauritzea, hori da segurtasuna, hori jartzen dute segurtasunaren alde batean, zer da askatasuna, migranten askatasuna edo eskubidean non gelditzen dira. Esan nahi dut, horregatik esan dut hori bakoitzaren ikuspuntutik, zer esan nahi duten horrek, holako gauzak botatzean, ze leloak oso garrantzitsuak dira, oso potenteak dira, eta guztiok onartu alditugunak, baina gero azpian zer dakarren jakin nahiko genuke. Nire itxaropena da, akordio hori behin-behinekoa izatea, eta gero laguntza gehiago behar badute eta behar dute, aldaketa gehiago sartu ahal izatea. Bestela ez da onargarria, aldatzen baldin badugu Mozal legea, eta orain dagoen moduan, akordioaren ostean dagoen moduan, usten baldin badugu, datorren legealdian esango dizute ja aldatuta dagoela. Eta ez dago aldatzeko modurik hurrengo legealdian. Orduan, igual hobe da ez onartzea proposatzen dutena, eta berriz ere hurrengo legealdian ikustea, zenolako aldaketak zar daitezke, hori, ondorio kaltegarrienak bertan bera usteko. Bai, gainera zuke aipatu duzu hori Amnistia Internazionalaren hitzak edo, eta batzutan kanpotik datozen hitzak garrantzitsuagoak dira hemen botatzen direnak baino, eta hemen esaten ari naizen plan kaleetan, ez? Eta nik uste dut jendea hori presionatu egin beharko dugu lege hau aurrera ez eramateko. Azken finean behin onartuta zuk esan duzuna gero aldatzea oso zaila da, edo ezinezkoa. Bai, baina aipatu dituzue pilotakaden kontu guzti hori, baina gero beste eztabaida handia ere bai izan da migratzaileak kanporatzeko auzi horretan, ez? Gainera azken urtean ikusi ditugu mugetan, ez? Marrasken eztopean gertatu direnak, ez? Horrekin zer gerta daiteke? Seguruenez, Amnistia Internazionalak aipatu dituen 3 helburu horietatik hori izango da aldatzeko zailena. Ez da bakarrik barne ministeritzak, baizik eta Europar Batasunetik datozen aginduak bide horretatik doaz. Orduan, ez da bakarrik Espainiako gobernuaren jarrera edo koalizioaren jarrera, baizik eta Europan ezartzen den migrazio politikaren ondorio latzena. Bai, baina nik uste dut hori zuk aipatu duzuna, azken finean da presio bat jartzen duen, pairatzen dutelako olako arauak egiten dituztela, baina araututa baldin badago, eukiko dute arautegiaren babesa impunitate bat lortzeko. Ja da, badaukate, ze ikusten ari gara ondorioak
ez direla heltzen, ez? Dinot, hori mugan gertatu izan dana, edo hemen ondoan jendea hiltzen ari dela eta badirudi inori ez aiola inporta edo ez dituztela tresnak ipintzen hori ez gertatzeko, honekin are gutxiago. Eta gaizlatuta osasungintzara hurbilduta, laster Nafarroarekin egingo dugu konexioa, baina lehenago agian hemendik helduko diogu gaiari. Azken albisteak esaterako Donostialdeko esiari begira badira ez, protestan jarrituko dutela zerbitzu buruek, benetan bauren aldarriak aintzat hartu arte negoziaketak badira ez, baina badirudi Jaurlaritzatik hiltzen direla albiste honak nola negoziatzen badabiltzan eta gauzak aurrera doazen, baina aldi berean ez, langileek protestan jarraitu gura dute. Azken finean, zehaztasunik ez badago, akordiorik ez badago sinatuta ez da zertarako balio. Hori askotan bizi izan dugu, batez ere elkarte ezberdinetan gaudenok, zuk hitz egin dezakezu teknikari batekin edo pertsona ez dakit nola esan. Potente batekin, baina ezer ez bada gelditzen sinatuta, ez da esertarako balio. Orduan bai, igual komunikabideetan komentatzen dutena oso positiboa da, baina nik uste dut salatzen dutena langileek da, ez dagoela ezer sinatuta, eta jarraituko dutela bereien aldarrikapenak ateratzen kalera. Nik uste dut oso garrantzitsua dela, bai Donostian, bai Nafarroan egiten ari diren aldarrikapenak eta mugimenduak eta mobilizazioak, baina haiek batez da dira, lan baldintzei buruz dagokionez aldarrikatzen dutena. Gauza batzuk bai ondorio edukiko dute, batez ere hori harta hobeagoarekin, nik uste dut erabiltzaileak ikusiko dugula hobekuntza bat, gero esklusibitatearen puntua ez dekot oso argi, ze azken finean, ez dakit nik hor susmatzen duan privatizazioaren ate zabal bat geldituko dala, ez dakit asko horri buruz, orain arte badaukatela bebai aukera egiteko zerbitzu espezifikoak edo ez dakit nola esan, baina orain zabalduko dala apurtxo bat gehiago aukera hori, eta nik batez ere jarriko nuke mai gainean zerbitzu horiek erabiltzen ditugunon eskubideak. Eta hor, sartuko nuke batez ere lehen arreta, zenolako jarak dauzen gaur egun hori arreta presentziala aukitzeko, edo frogak egiterakoan, jarraipena egiteko, hainbat gauza gelditu dira bertan bera, pandemia dela eta edo ez dela eta nik beti aipatu dut hemen, aspalditik proiektu bat zegoela, norabide aldaketa bat egoteko osasungintzan, eta aprobetxatu egin dute pandemia pausoak horrena emateko, eta nik uste dut badala momentua pauso horiek gelditzeko eta atzera pauso bat emateko, eta horretarako auzo elkarteak deitu egin dugu mobilizazio batera hurrengo ostegunean, arratzalean osasun zentroetan. Iaia auzo guztietan egingo da, beraz ez ditut aipatuko guztiak, batez ere esatea gonbidatzea jendea olako ekintzeara joateko, nik uste dut oso garrantzitsua dela gizarte presioa, presio soziala inoiz baino beharrezkoa da olako norabidea gelditzeko. Bai Nafarroan, bai Donostian gertatzen ari dena, oso garrantzitsua da gizarteari helarazteko mezua osasungintza publikoa nahi baldin badugu, borrokatu behar dugula, kaleetan, bai lan zentruetan ere bai. Normala da Eusko Jaurlaritzaz ez fidatzea eta dena sinatu arte borrokan jarraitzea. Eta normala izan behar da kaleetan ere gizartea hor adi egotea, eta geure osasungintza publikoa lehen geneukana berreskuratu arte jarraitzea, pausoz pauso. Garrantzitsuak dira mai gainean jarri diren gaiak, ez da bakarrik soldata, baizik eta zuk aipatzen duzuna, zenbat bezero jasotzen dituzu egunero, hiladak, hainbat eta hainbat gauza lehenengo arreta, orduan, gauza horiek zehaztu behar dira eta buelta eman behar diogu gaurko joerari, geneukana berreskuratzeko. Gainera nik uste dut, lehen aipatu duguna, ze garrantzitsuak diren zerbitzu publikoak.
batez ere direlako guztiontzat, azken finean hori ikusi dugu hori nola privatizatzen ari diren hainbat kontu, bai erresidentziak, bai osasungintzarloan, hezkuntzan baita ere esan alda, hori zentro pribatuak betetzen ari direla, eta nik uste dut azken finean jende guztia ezin du hori ordaindu. Orduan, defenda behar ditugu olako zerbitzuak, guztiok eskubide berak berdinak eukitzeko. Eta guztionen mueltan hitz egiten jarraitzeko, gaur bertan egin du medikuen sindikatuak greba Nafarroan, dirudienez ez da asko nabaritu izan ere beste sindikatuek ez datoz bat egin dituzten aldarrekin. Honetaz hitz egiteko konexioa egingo dugu orain Imanol Carrera Labek Nafarroan duen bozera maiarekin. Kaixo, Imanol? Kaixo guztioi. Tira aipatu dugu, zuek bazabiltzat beste hainbat sindikatuk egin bezala bestelako, aldarriak badituzue, bai aldaketak egin dituzue, baina ez modu honetan, zer ari da gertatzen? Sindikatu medikuen aldetik eta Nafarroko gobernuaren aldetik ikusten ari garen ikuskizuna esan behar dugu tamalgarria dela, eta zoritzarrez ikusten ari garea nola eskuinean kokatzen den lobby baten presioaren ondorioz gobernua mugitzen ari dela justo gizarteak aldarrikatzen duen kontrako norabidean. Esan behar dugu sindikatu medikuak mailaren gainean jarri duen aldarrikapena erabat korporatiboa dela, izaera ekonomikoa soilik hartzen duena, eta negozio pribatuak, klinika pribatuak, beraiek etekinak batzea albideratzen duena. Horregatik, guk ez dugu bat egiten beraiek planteatzen dutenarekin, eta esan behar dugu lanean gaudela norabide egokian jartzeko, momentu honetan gobernuak jarri behar dituen aldarrikapenak langileon aldetik, ze aldarrikapen horiek gauzatzen baldin badira guk planteatzen ditugun terminoetan, zerbitzu publikoak indartzeko, eta lan baldintza duinak ezartzeko ikusten duguna da hori guztion osasuna eta guztion baldintzak ere zaintzea dela. Orduan, norabide horretan kokatzen ari gara eta esan behar duguna da erabat tamalgarria dela egun hauetan ikusten ari garena sindikatu medikoaren aldetik eta Nafarroako gobernuaren aldetik. Bai hor, detonantea besteak beste esklusibotasunarena izan da, hasieran guztizkenduko zutelakoan, gero moldaketa txiki batekin, zer suposatzen du horrek, ez? Ze interes dago ere, Nafarroako gobernutik halako bide emateko? Guk ez dugu oso ondo ulertzen txibiteren jarrera, hasieran amore eman zuen, gero egin du bestelako proposamen bat, guretzat erabat ez nahikoa dena, eta ikusten ari garen azkenean, eremu guztietatik mugitzen ari garela. Alde batetik izango du, eskuinan kokatzen den lobby baten presioa, baina gero beste alde batetik izango du ez, bestelako sindikatuak eta eragile sozialen artean albideratu nahi ditugun mobilizazioak honi buelta emateko. Honek ez du zentzurik, mediku batzuek soilik eskatzen dutena da, orain arte duten esklusibitate bat kentzea, eta naiz eta esklusibitate hori ez izan, diru hori jasotzen jarraitzea. Orduan, hau da, txantai bat gizarte osoarentzat, eta ez du inolako zentzurik Nafarroko gobernuaren aldetik sartzea. Gobernuak esaten duena da, Nafarroako konpetitibitatea ziurtatzeko beste erkidegoek duten egoera berdina ezarri behar dela. Baina guk badakigu, eta horrela aztertu da, beste erkidegoetan ez daudela egoera hobeagoetan medikoak eskuratzeko edo dituzten itxaron zerrendei konponbide bat emateko. Hemen ikusten duguna da, badagoela bestelako faktore politikoak, presio batzuk, eta deigarria dena da, txibiteren prestutasuna Navarra sumarekin batera horrelako aldarrikapen bat onartzeko, eta guk onartu behar dugu adibidez adinekoen egoitzetan emakume asko daudela greban, Nafarroan greba dago lehenengo lan hitzarmena lortzeko sektore horretan, eta esan behar dugu, beraiei ez dietela inolako kontzesiorik egiten, beraien aldarrikapenekin bat egiteko. Horregatik ez dugu oso ondo ulertzen
benetan Nafarroko gobernuaren aldetik hartu duten autua eta momentuz edabidetatik jarraitzen ari garen ikuskizun mediatiko honekin. Eta aurrera jarraitzen dute eta sindikatu mediko honek nahi dituen kontuak aprobatu ezkero ez, zein egoeretan usten zaituzte ez, gainerako sendagilei eta tira ez, benetako bestelako aldarri batzuk dituzten langilei? Bueno, guk Nafarroko lehendakariarekin pasaden astean egon ginen bilorea publiko batean, eta argi esan genion urratsak sindikatu medikoak proposatzen duen norabidean suposatuko lukela beste alde batetik ere mugitzea eta orain arte gauzatu dugun osasungintza publikoaren defentsan areagotzea, no? Eta nik uste dut, langileek ez dutela ulertzen, ez? Nafarroako administrazio osoko langileek ez dutela ulertzen nola orain arte 13 urtez blokeatuta izan dutela beraien negoziazioa, beraien lan baldintzako betzeko, soldaten inguruan gobernuaren aldetik esaten zena zen ezinezkoa zela negoziatzea, alde batetik ez egoelako dirurik eta beste alde batetik Madrilek ezartzen diren legeak debekatzen dutelako, eta ikusi dugu nola momentu batetik bestera negoziaziorako markoetatik kanpo albideratu dutela bestelako negoziazio bat sindikatu medikoarekin, ez? Eta beraiekin adostu dutena izan da, esklusibotasunaz gain, izan da soldatak igotzea. Horregatik jendeak ez du ezer ulertzen, jendeak ikusten du badela momentua zerbitzu publikoak indartzeko, eta badela momentua lan guztion lan eta bizi baldintzak hobetzeko. Orduan, nik uste dut momentu honetan alboratuak daudela aldarrikapen horiek, baina hain zuzen ere, ikusten ari garenak albideratu duena da bestelako erantzun bat, beste termino batzuetan, eta esan dezakegu, zerbitzu publikoak defendatuko ditugula eta exigituko ditugula lan baldintza duinak guztiontzako. Hori izango dela, gure zeregin nagusia. Eta hori da momentu honetan esan behar duguna, ez badagoela itxaropena eta gu badugula gaitasuna erakusteko bestelako eredu bat gauzatu behar dugula eta lehentasuna ematen diogula zerbitzu publikoei ekimen pribatuari baino, ez. Ondo da, Imanol, jarrituko ditugu egiten zabiltzaten protestak, eskerrik asko gurean gaurkoan, gai honi heltzeko egotarren. Eskerrik asko guztioi. Hor arte. Tira ez, bainbat egako eman ditu ez, badirudi asmo pribatua eta publikoa elkarren kontratopatu direla, ez? Zer iritzuzue kontuaren aurrean, zeren eta ez badu asko atzetik? Gauza asko komentatzeko, eta batzuetan arrazoia dauka, adibidez, soldaten igoera ez da bakarrik medikuentzat izan behar, plantilla osoan eztabaidatu behar da eta adostu behar da, hori dudarik gabe. Baina, beste alde batetik, onartu behar dugu, medikuen soldatak orain nahikoak dira, eta altuak dira, baina pentsatu behar dugu, baita ere, medikuen eskaziagatik, kanpotik datozen eskaintzak erresuma batura joateko edo Alemaniara joateko, hor mai gainean daudela, eta pentsatu behar dugu, orain ez dagoela mediku nahikorik, ez da pediatrak ere, orduan ikuspuntu horretatik kontu handiz ibili behar gara, eta beste aldetik esklusibatasunari buruz, argi eta garbi dago, ez duela inolako zentzurik, zuk aipatu duzu, osasungintza publikoa eta pribatua dagoela jokoan, eta ikuspuntu horretatik, ni pentsatzen dut, Nafarroako gobernuak egin duen eskaintza nahiko zentzuzkoa da, beste erkidegoekin konparatuta, ez dakit nola bukatuko den auzi horrek, baina mahai gainean jarri diren kontuak oso interesgarriak dira, eta batzutan soldatarena adibidez ez da zirzar batean eztabaidatzekoa, baizik eta
sakondu behar da gai horretan, zenbat ondorio dituen igotzearena, medikuen soldata igotzearena, ala ez. Nik aipatzekoa ikusten dudana da, nolako, ez dagoela adostasunik edo ez dago elkar lanaren aposturik, ez? Esan nahi duana da, Frantzian, orain gertatu dana pentsioak direla eta, ez? Sindikatu guztiak batera, gizarte osoa batera, ez, demostratu egin du hori erreformak, ez dakit nola, kolokan jarri aldirela guztiok batera joaten baldin bagara. Eta holako negoziaketak egiterakoan ikusten dela da bakoitzak berea negoziatzen duen. Nik uste dut, badala momentua, non krisi batean gaudela, ez osasun krisi baizik eta krisi batean gaudela, eta bada momentua nik uste dut elkarlan hori lortzeko, aldarrikatzeko batez ere publikoa dana. Gainera, eztabaida honek salto egin du EAeko eredua begiratzera ere, horre aspaldi kendu izan zen esklusibotasunarena, ez dakite horrekin lotutako beste histori daukazuen? Ez geure eredua ez da eredu, ez da nahi dugun eredua, baina hori da, eta erkidegoen artean gertatzen dena, atzerrira zoazenean gauza bera gertatzen da. Lehen arretako medikurik ez dago, ez Espainian, ez Erresuma Batuan, ez Alemanian, orduan, eskazia horren aurrean, noski, zu langile eskaza baldin bazara, eskatzen duzu soldata igoera. Eta hori ez da onargarria zure alboan daudenak ez badute soldata igoerarik, baina hala da, eta oso egoera zaila da osasungintza administratzeko, ez da? Orduan, ez da erreza eta kontu handiz ibili behar da, eta ikusiko dugu nola bukatzen den, niretzat kezkagarriena da hori, soldata igoera eta aldi berean esklusibatasuna mahai gainean jartzea. Zuk ezin baduzu soldata igo, igual emango diezu esklusibotasuna eta bide horretatik osasungintza pribatura joango dira batzuk. Hori da gogorrena. Ez horri mesede egiten diola dirudi azkenean kontuak edo... Azken finean nik ikusten dut hori privatizazioaren arriskoan gaudela. Eta bidea gero eta errezago ipintzen ari gara. Dinot, gara, dinot. Horretan karrerak arrazoia zuen, eskuinak edo eskuinaren interesak sartzen direla medikuen sindikatuaren bitartez. Hori bai, bere programa eta bere asmoak eta bere erronkak dira, mahai gainean jartzen direnak. Baina nola erantzuten dizkiegu erronka horiei, geure lehentasunekin, guztion lehentasunekin, edo langile guztion lehentasunekin. Eta beste gai bati helduta, azken aldean periodikoak eta albisteak irakurtzen eta ikusten ditugunean, asko ari da hitz egiten parke eoliko ez eta antzeko proiektu ez. Lehenago nik esan nuke ez dela hain ohikoa ez, beraz honek zerbaiti erantzuten dio gaurre Aitor Urresti energia berriztagarrien irakaslea izan da gurean, eta erreparatu dio herritarrek dituzten beharretatik ere ez, agente politikoek ez nola diren erabiltzen halako gauzak aurrera eraman beharra ez, euren interesetarako beraz ikusi dezagun Aitor Urrestiren kortea gaiari heltzeko. Goera nik uste nahiko arduragarria dela, ez? Zen asko kexatzen gara geurean kompetentzian faltan gauza batzutan, ez? Eta nolabait subironetasuna eta buru jabetza aldarrikatzen hasten gara, baina kompetentzia batzuk euki dauzkagunak, politikoki ez dira aktibatzen, eta hemen lurralde plangintza oso garrantzitsua da energia berriztagarrien ezarpenean, eta hori momentuz hor airean dago, ez dago lurralde plangintzaren energiarekin lotutakoa, eta beraz, une honetan, bai esparru oso babestuak alde batera utzita, beste Euskal Herri osoa energia berriztagarrietako sistemak esartzeko, posibilitatea dago, eta hor dago gatazka, ez? Ikusi izan dugu esaterako EAen ingurumen saietik hainbat proiektu aurrera atera nahi dela, eta aldi berean plan sektoria baten falta dago, horrek zer suposatzen du?
suposatzen du, enpresa pribatuek egin nahi dituzten egitasmoak aurrera joango direla, eta igual 2 urte barru plan sektoriala onartzen denean, esaten du, kokapen horietan ezinezkoa dela parke bat jartzea, baina beha jarrita dago. Eta egin behar zuen kaltea egina dago, orduan ikuspuntu horretatik, 10 urte daramatzagu plan sektorial horren zain, eta atxeratu dute, enpresa pribatuek euren egitasmoak aurkeztu arte, eta behin egitasmo horiek onartuta, eta batzuk onartuko dira, igual beste batzuk ez, baina gehienak onartuko dira, enpresa pribatu horien esku geratuko dira, bai egitasmoak, bai instalazioak, baita ere etekin ekonomikoak. Guztionak euren esku geratuko dira. Bai, niri batez ere honekin, ez naiz bateria ditua eta irakurri dudana, esan nahi dut, alde batetik ikusten dut gometza berdearen barruan sartu direla hainbat kontu igual guztiak ez direla hain berdea, beste aldetik entzun ditut hori makro berriz horria flipatu egin dut, negozio bat bilatzen ari da honekin, gauza guztiekin egiten duten bezala, baina honekin negozio bat bilatu da, eta hori kezkagarria da, oso arriskutsa izan daiteke, zuk esan duzun moduan, beraien eskuetan geldituko da, eta gero hori esan irakurri dudanaren arabera baldintzak malgutuko dituzte, ez? Eta orduan hainbat plan lehen baimena lortu ez zituztenak, orain lortuko dituzte beraien baimena, hori hasteko beraien proiektuekin, orduan, ez dakit diren 15 hori daudena mahai gainean, 11 igual joango dira aurrera, eta hori jendearen parte hartzea mugatuta geldituko da, hori malgutasuna horrekin, prozesu berri horrekin, jendearen parte hartzea malgutatuko da, eta gero beste alternatiba batzuk geldituko dira kanpo, ez? Ez dakit diren 50 megabytes, ez dakit zelan esaten den, betik direnak, kanpo gelditzen dira, beste alternatiba batzuk, igual, inpakto txikiagoak euki aldituztenak, kanpo gelditzen dira, ez dira berrizgarritasunak edo horren plana barruan sartzen, eta gero nik uste dut gura apostu izan beharko dela betikoa, politizazioaren alde, eta lokala izan beharko da, ze hori makroestrukturak inoiz ez dira izango, ez dakit nola esan, eskutsagarriak, edo ez dakit, inpaktu aukiko dute naturan, bai ala bai. Eta nik uste dut justo kontrakoa, bihurtu beharrean gauza lokala, publikoa, ez dakit, kontrolatuagoa, egiten ari garena da negozio bat bihurtzea energia berde hauekin, ez? Eta nik uste dut oso kezgarria dela. Gainera, honetaz hitz egiten dugun bitartean, ez dugu hitz egiten produzio eta kontsumo murrizketari buruz. Eta hori azkenean izango da, behar izango duguna. Ze proiektatu diren parke eolikoekin edo lakoekin, ez dugu eukiko energia nahiko hori jarraitzeko gure kontsumetzeko era, ez? Orduan, hor, kontrasan batzuk ikusten ditut, eta irabazleak betikoak izango dira, enpresa horiek, makroestrukturak egiten dituzte. Eta badakizu zer den tamalgarriena, energia fosilekin ez egoela alternatibarik. Bai, enpresa pribatuek izan behar ziren esplotatzaileak, eta sortzen zituzten energia, adibidez, nuklearra ezin da geratu edo zein eskutan. Baina, kasu honetan, berriztagarriekin, bai, badagoela alternatiba. Eta berriztagarriak eredu deszentralizatu batean, hiritarren esku gera daitezke. Eta guztiontzat izan daitekeela hori, mozkina edo etekina. Baina kasu honetan, haiek mantendu nahi dute negozioa, eta mantendu nahi dute etekina. Eta horretarako izan behar dira lehenengoak, haiek beraiek aukeratzeko zein menditan edo zein soroan jarriko dituzte euren errotak, euren panelak, euren esku geratzeko negozioa. Eta hori da tamalgarriena kasu honetan, alternatiba badagoela, eta zorbala ematen diogu alternatibari, betikoei begiratzeko, eta horiek dira egoera honetara
ekarri gaituztena. Eta zein da egoera? Energia inoiz baino garestiagoa dela, eta badagoela hainbat eta hainbat pertsona, milaka pertsona, ez dituztela energia nahikorik bizitzeko. Bai, gainera hori, nik igual leloetaz hitz egiten ari naiz, baina esaten dute hori prozesu simplifikatu eta nintzeko egin dutela hori malgutasuna, konjunturasko neurri bat dala, eta nola ez, aipatu dute Ukrainiako gerra. Eta ja, da, como... batzutan saltzen digutena, ez dakit, lotxagarria da. Azken finean da, zuk esaten duzuna ez, orain dela aste bat, jendea hiltzen ari da, sua pizteagatik, beraien etxeak, berotzeko, eta ez gara konturatzen ari. Noraino eramango gaitu egoera honek, ez? Dino presioen igoerak, eta... Ni ados nago, egoera berezian gaudela klima larrieldetatik ikusita, bai? Baina egoera horri aurre egiteko ez erraztu enpresa erraldoien lana. Zergatik ez duzu errazten herritarren ahalbidetzea hori teknologia horiek euren edifizioetan, euren etxeetan jartzea eta haiek beraiek izatea kooperatiben bitartez, komunitateen bitartez energia sortzen dituztenak eta haien artean elkartrukatzen dituztenak. Zergatik ez duzu hori errazten eta bai gainontzekoa. Lehen, ezen negozioa eta holako kooperatibak sortu zirenean, egon zen garai bat, non agertzen zegoiener, eta holakoak batzuk ez, proposatzen jendea esaten zuen, soratuta daude, eta orain makor enpresak egiten dituzte antzeko, hori, eta da, kontxo, hemen negozioa dago, ez dakiz ez? Dinot, igual itzuli behar da eta pausu bat atzera eman beharko genuke guztiok, eta pantsatzea hori, era lokalean edo autonoman zuk esan duzun, igual eraiki edo auzoka edo danarakoa planteatzea. Azkartu eta erraztu hori, eta ez... Justo kontrakoa egiten ari dira. Justo kontrakoa, claro. Bai, ez, gainera, apuratortik ere, bizartan bai ala bai, pedagogia garrantzitsu bat egin beharko da, ez, klima larrialdia eta alakoak, ez dira betiko kontuak eta ez ditugu hainbeste ezagutzen edo gauza asko oraindik ikasteko ditugu, ez, eta trantsizio energetikoaren izenean, ez, makroitza esan duzu, ez, halako makroproiektuak sartzea, agian engainatuak ere senti gaitezke, pentsatzen hori dela modua, ez, krisi klimatiko baten murgilduta gaude, trantsizio energetiko bat eman behar da, eta beraz, makroproiektuak dira soluzioa. Gainera nik uste dut saltzen digutena dela esaitasuna. Rollo hori jarraitu kontsumitzen horrela, ze orain makroproiektuak egingo ditugu, energia berdea, transizioa, eta jendea nik uste dut sinesten ari da hori, en plan de, orduan erdi konponduta dago, zia horre azten da hori transizioa, eta entzuten duzu, eolikoak hori berde da, pues bueno, ya goaz, eta jasotzen ditugu, edo pairatzen ditugu komunikabideetatik hainbat mezu horri dagokionez, eta ez murriztu behar duzu kontsumoa, bilatu behar dugu bestera bat, ez, dinot, orduan, klaro, norabidea aldaketa ez dago, jarraitzen dugu bide beretik. Egia da, proiektu eolikoak behar ditugula, baina era antolatu batean, eta horretarako daude plan sektorialak, eta plan sektoriala onartu arte, egin dezakezuna da, alde batetik, energia aurreztu, eta hori da garrantzitsuena, ze makroproiektu horiekin bakarrik ez dugu trantzizioa egingo. Eta ez da posible, 110 asko jota lortuko dugu, eta gainontzeko 80 nondik aterako dugu. Alde batetik, energia aurreztu behar dugu, eta bestetik, sakabanatuta batean, jendeari aukera ematea, euren energia sortzea eta elkartrukatzea. Eta gainera, hori alde batetik, baina beste aldetik ekonomikoki makroproiektu horiek sortzen dituztenak dira betikoak, beraz, prezio izango da betikoa. Betikoa. Edo igual handiagoa, ze energia fosilak agortzen ari dira, eta behin agortuta, bakarrik geratuko dira energia berde horiek betikoen esku. Bai. Ez, gainera, halako proiektuak aurrera ateratzeko ere Madrilek orain gutxi aldaketa bat egin zuen dekretu bidez, eta
esan genezake, modu errazagoan edo plantatu daitezkela, ez? Eta gainera, hor bestak beste, uzten zen alde batera hainbatean, gizartaren parte hartzea, ez? Edo behintzat, herritarren parte hartze gutxiagoarekin, ez? Egin alizatea alako proiektuak aurrera. Zer suposatzen du horrek? Zeren, zai gaur bertan ikusi dut nola Araban orain gitxea zazetarako eman zuten baimena bertan parke eolikoa jartzeko, martxan jartzeko, baina herritarrak kexu dira, ez? Eta hitz horrek ez du baliorik? Suposatzen duena da, proiektuak errazteko bidean, alaitzek aipatu du, herritarren hitza isilpean geratuko da. Jendearen parte hartzea murriztuta. Eta egin behar diren azterketak oso azkar egingo dira, proiektua bera ez geldiarazteko. Orduan, gaur ezagutu dugu Galizian adibidez, aurkitu dutela leku arkeologiko bat, non aurkitu dute Galiziako gaztelu handiena, baina lurperatuta dago. Justu puntu horretan, ez dakit zenbat erraldoi eraikiko dira, eta inoiz ez dute jakingo, euren historiaz jakiteko modukoak izango zirenak, ingurumen ebaluazioa era normalizatu batean egingo zen bezala, ez da? Azkenean da betikoa, ez? Eta ez bakarrik batzutan nik, hori da, gizarteen hitza ez da entzun da, baina adituen hitza ere ez, hori, guk gure iritzi propio auki aldugun, baina ez gara oso adituak, baina batzutan ekologistak edo mundu horretan lan egiten dutenek asko esateko daukate, eta inoiz ez dira entzuna. Orduan, dinot, ze batzutan olako prozesuetan, edo lehenengo prozesuan, zegoen emendakinak egiteko, eta normalean mugimendu ekologistak hor dago emendakinak sartzeko eta saiatzeko, ez dakit, kudeatzen edo moldatzen olako proposamenak egiterakoan, ez? Baina, hori, malgutasun honekin, hori bertan gera geldituko da, eta hori oso arriskutsua izan alda, gainera proiektua egin aldu enpresa pribatu batek, da, nik uste dute gure instituzioak ardura bat eduki beharko dute, horretan, eta holako malgutasunekin egiten dela da guztiz kontrako, eta gero gertatzen dena. Zabortegian gertatzen dena, hainbat tokitan kutsadurak dagoena. Eta azken gauza da, ez dela bakarrik aztertzen ingurumenaren txako kaltea, baizik eta ondasun arkeologikoa edo historikoa edo kulturalaren txat dagoen kaltea. Demagun, Gorbeiako puntan, tontorrean, errota bat jartzen baldin bada Ama-Birginaren ondoan. Hori da kalte kulturala. Eta aztertu behar dugu. Zergatik Gorbeian ez dakit zenbat pertsona jarriko zirela zutan hor errota jartzen baldin bada eta igual kuartangon jartzen baldin bada inor ez da enteratuko eta bakarrik kuartangotarrek esango dute zergatik hemen. Pentsatu behar dugu arazo kultural horiek edo kalte kultural horiek neurtzeko oso zailak dira eta oso ondo neurtu behar dira eta hartu behar diren erabakiak herritarrekin edo herritarren partearekin hartu behar dira. Hemen utziko dugu sola esaldia, ez? Askorako ematen du gaiak, ziurrenik egunotan ikusiko ditugu albisteiago honekin lotuta, eta helduko diogu berriz. Beraz, eskerrik asko, gaur gurean izatearren, eta jarraian albistekin utziko zaituztegu.